Kaixo, egunon, aspaldiko partez, setup ontatik, hitz egite dizuet, Bilbon nahoia, gaur daukagu aurkezpena, kurtso hasi da, así que hoxe, nekin zatuzte, eta gero, atxalen mitoare ikustagoaz. Bueno, ez dela zer kontatu, aurkezpena jauki deu, dena super gustoa irakasleekin, tutorekin, dena super ondo. Eta ja gaude joan ben komunetan. Sareran eman dizkigute kasko batzuk. Eta panfleto hau QR batekin, ez duten erakutsiko bazpare. Hor dau QR-a. ¿Por qué? Bazpare. Eta hoixe, komunen grabatzen.
bueno, deskansoa momentu zain ezaten brutala, osea, jokua da pasatzen. Kaixo, amazte tximak, bueno. Atzo azkenen kontzertuko zan ordu bat aldea, eta kotxen etorri nintzen. Eta ja, eno mogi arbatu ze lerrin danean. Eta hor zen lo pasaet, eta ja goen zozartzen hijoa da hola tolo bolei. Gauzte finala dela ja baina. Bueno, hoi. Kontzertan ingurun da itzin guizutu horreago. Zazki eta... Ai, kontralo. Kaixo. Baina ez ez zen? Galdu indeu boleien. Galdu indeu, kuarto zetan. Eta ya está. Bueno, listo, ikusi zuen, ja, bukatua, tolo bolei, irabazio Agirre estankoakek, eta listo, ja etxea lerrin da nola, bihar zintza dugu. Bihar, kontxeko lehenengo jardunaldia, enijoa, juteko nintzen, baina azkenen enijoarea, baina telebistetik ikusiko dugu.
inoiz erotzen bazara, gero gaitezen elkarrekin, lurra jo behar baduzu, zurekin nagoela jakin, inoiz erotzen bazara. Segundurik hartzen iesean gabiltzan denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean aitzara loak harrapatu ez gaitzara harrapatu. Sara izango da maitasuna dago aizeak eramaten dituen itzorietan noiz iurtu da maitasuna dago aizeak eramaten dituen itzorietan ikuspenik gabeko bidaretan galdu behar duzu ozen izan da ikusi zuen, gaur ez eta ditzen, hasike kontatu izut pixkat. Gaur, Lizartzan festak dira, eta Lizartza jungea Janus Lestaren kontzertu ikustea, zan kontzertu akustiko bat, hasike hoxe, ondo baino nahiago konuke banda guztiakin, zazkenen pixkat monotono intzait. Ja, jokinek bere hau txaru zitu, baina bueno, blogamen bukatzea, baino bukatu baino nago neko netuzke pare bat gauza esan. Ze aspaldi ez dela itziten hola, eta guain hemen nahola, kurtxo asteala, sabiatia klasek ditut, ireia zortzi, así que, esan behar nituen pare bat gauza. Lehenengoa, mito hauran ingurun ez dut iritzi sakonik eman, ze, bueno, pentsatzen esperatzen naiz. Gauza da kurtso estrekin batean nahitela hasten bi bideo. Bat, blogak daudenetan, ze ez eta astero prometitzen, ze adibidez, maiatzoson ez da egon dekainoson kasi ez da, San Juanetakoak enduta. Eta orduan bloga daunen bloga, eta bestela ere hasten zehar beste bideo bat, tipo youtuber, pues ezakizte komentatzen, jo que se, ez gauza, tagak, ezakizte nengun izketan, lo que sea, bideok, blogak ez dian beste bideo formato bat, hasi nahiko nuke baita. Orduan, hau da gauza bat, honekin dute joa beste bat, dala, mesedez, komentiretan utzi, eta hau bai, benetan eskatzetela jakiteko zein non zuen iritzia, eta bestela nire ezagunak zatenak, ze asko nire ezagunak zate ikustitu zuenak bideok, ze ez dit jende askok ikusten, nahiko nuke esatea, blogak segurazkina izango aste hartetan, ze bukatuko gandetan norkorren, eta astele naukate egitatzeko, igotzeko eta dena prepatzeko, eta aste artea publikatzeko. Orduan, blogak aste hartetan jongo ja. Pentsoetan nukanazan beste bideo mota horiek jutea ostegunetan, baina ostegunetan pintxopo dago, eta horako gauzak. Orduan, igual ez da oso kunona. Ostirala,
Orduan bazakit, esango jazue noiz nahiago zuen, bestela beste aukera bat da, igandetan igotzea bloga ez dan bideoa, eta blogatzeatzea asteazkenetan. Baina nola, orain arte asteazkenetan egon ezen igotzen, ba igual nahiagoet horrekin jarretu, ezakit. Mesedez, hau bai eskatzi zuet, komentarioetan utzi eta ezaguna zatena nahi badezu WhatsAppetik o pertsonan esan o lo que sea, jakinen nahi dut, nola nahiago zuen hau, bi proposamen daude bat dala bloga asteartetan eta beste bideo ostegunetan edo estiraketan, hor, bioetako baten, eta beste aukera bada bloga ez dan bideoa igandetan eta bloga asteazkenetan, orduan, esan bai zuen. Eta orduan, honekin lotuta, mitoaren ingurun ez dut iritzia oso sakon eman ze nahi dut lehenengo bideoa izatea bloga ez dana mitoaren ingurun izketan. Osa, blogontan ikusi zuen nola joten ezen mitoaren grabatu nuna, ez dara zaren zuten ze kaskokin gaude, baina bueno. Eta gero, nahi dut nahi da beste bideo bat aparte komentatzen mitoaren ere iritzia eman, bakize. Eta azkenei bukatzeko, beste gauza nahi esan, oin arte ez ditela, udagutzen ez ditzen gola, orduan, naturitzitea. Eskerrak eman egizkizuet, ze udara hontan pilo bat hasi naiz. Udara hasi nuen okerezpan hau 30 piko jarraitzaiekin, 30 gutxi. Eta uda guztiko blogak eta gero, San Juanetatikan, San Juanak, Ipuzkoa eta San Ferminak, Valladolid, Lodosa, eta Alemanikoa, Pirinetako asteburu pasa, osea, bideoekin arpidedunak kasi eune jatu geha, esperoet eunea urte gogatu nio nago jatzea, eta ikustaldik baita goraka, osea, bideo asko kudarako 200 gora dia, segalarina 200 gora, osea, benetan etzako zifraik oso altu diala. Orduan bai, eskerrak eman arpidetu zaten guztiri, ongi etorri kanalea denak, kurtso berria azte deu, pixkat blogak txezte izango hain bidaiak, hainbeste, izango haiak egin ere eguneroko bizitza, baina bueno. Eta hoi, eskerrak eman, hortzo duten guztiri. Bai arpidetu zaten nahi, like ematio zuen nahi, komentatzea zuen gutxi horiei, Kristone Luzetik komentariok ikusi duten ez normalen ez dut eukitzen, eta normalitek komentatzitenen bideo bat eskertzet. Ikusten izatenak bideok hemen, ezakitze, kriston babesa haina sentitzen. Eta, bereziki udaberriko jendea eman nahi diot, nahi dizkiot eskerrak. Ze benetan, udarontan zuek animatu jazue pilo bat bloga grabatzea, zuek eman jazue indarra, eta super eskertuta nago. Ze benetan zuen babesa sentitzet eta zuen helduleku bat zaten etzako momentu honetan. Orduan eskerrak udaberri entzataldeko guztiri, bakizu ezintzaten horrontzatenak. Eta besteik ez, eskertuko nukela bideo hau baita komentatzea, like ematea, arpidetuta zaudetenak, ze 180 pikoa arpidetu hau zaudete ikuslen 180 pikoa. Eta hoxe benetan eskerrik asko, kurtso berri bat azte deu, eta esango jazuen, nola nahi dituzuen bideok zegunetan eta hola. Eta jazta, eta bihar ja, kurtso hasiera, eta ja, vuelta a la rutina, así que eskerrik asko denei.